zerekin ari zera hitz egiten? Jo, jakintzako lagunekin, baina inorez dago. Lotan egongo dira? Ez, lotan ez, hor daude txirene, hortxe. Hortxe? Bai. Ezuek, baina itxekin? Beno, zera esan nahi dizuet, jakintza ikastolak 50 urte bete ditu. Jopela zenbat, eta hori espatzeko, dantza, eta, bueno, dantza baino lehenago kanta bat asmatu dute, oso polita gainera, eta gu dantza egiten dugu, eta ez daki zenbat. Bale, nahikoa da. Nahikoa? Baietz, denbora bukatu da. Ba, nik nahi dut hauekin itxegin. Ba, itxegin dezu. Baina gutxi. Gutxi ez nahikoa. Jopelaz! Beti berdin zuekin enkarni. Baina zuzten. Jo, ez azarretu txirene. Ai, azarre nago. Ai, ez azarretu. Beno, agur nago azarre zuekin ez, eh? Enkarnirekin nago azarre. Ah, bale, oso ondo. Gugara, azken putz, gugara, azken putz. Eta horrein nik kanta abestu behar, kanta ez gauzatxo bat esan behar dut. Zuk ez nik, nire txanda da, nire txanda, nirea, nirea. Beno, eta bilak esaten badegu ze. Hoize, jakintzako lagunok. Zorionak, zorionak, zuen ote betetxean, jakintza denen oda. Hoize. Zorionak jakintza, zorionak irakasle guztiei, guraso guztiei, eta neska mutil guztiei. Eta ezkutatu batean sortua, euskara maite zuten lagunen artean. Antigua auzoan gogoz bota zuten hazia, sustrai sendoak bertan zabaltzekotan. Baro ala, denbora aurrera eta metxa betetzen bitartean, ikastolan egiten ditut nik lagina. Berrogei, berrogei, tamargarren urtea. Berrogei, berrogei, tamargarren urtea. Elizako kanpaiak urte zarrean dolonkan, aurtengo urte berria berezia dela. Eta leioak irekita esan bateran, gure eskolak betetzen duela menderdia. Datorela, antiguotar guztio kantatzen dugu maiazera. Zakitza ikastola izoriona. Erakutsi dizkiguna garai batek
ezteko esaera taltura zarrak. Zer esanik ez gogor buru belarri lanean, matematikan ta ingurunean ere bai. Datorela antiguotar guztio kantatzen degu maiatzean, jakintza ikastolaren zoriona. Opa, sorionak jakintza. Bueno, sorionak jakintza. Sorionak jakintza. Sorionak jakintza. Sorionak jakintza ikastolari. Sorionak jakintza. Sorionak jakintza. Sorionak jakintza. Orduan,